Hamabosgarren ipuina, lapurra eta etxe txakurra. Lapur bat zebilen gauez gauza asko osten, eta heldu zen aberatz baten etxera. Irten zion atarira, zakur ora handi eta etxezain egoten zenak, eta diotza, zer dakarzu ona kaltegin gaizto horrek? Erantzun zion lapurrak, hago isilik, togi zati bat, eta ez egizu zaunkarik, ez hauziki ere niri. Diotza zakurrak, ematen didazu ogi hau ondo naiz edo zure estalgile izan nadin. Erantzuten dio lapurrak, ematen dizut isil zaritzat, zuk salatu gabe sartu nadin etxean, eta eramateko zuk behar ez dituzun diru eta beste gauza guztiak. Baina diotza zakurrak, nork emango dit niri, bizina izen arteko ogia, hiltzen badidazu nire jabea, edo eramaten badizkiozu dauzkan diru eta beste ondasunak. Nahi zenuke oraingo ogipuska bategatik galdu dezadan bizitza guztiko ogia? Emango zenidakezuk gero behar dudana? Ez duzu errukirik gizonentzat, bihotz gogorraren jabea zara hoientzat, eta izango ote zara bigunago niretzat? Ez diot nik ogia ematen didanari, doilorkeria eta isil saltzerik egin nahi, eta bai gorde bera eta etxeko gauzak. Hala bada, zoaz laster etori zaren bideetatik, nahi ez baduzu nik hemen nire hortzekin zu apurtzea. Ez da nire estarritik lapur ogirik igaroko. Ipuin honek adierazi nahi du, ez dela inoiz lapurren estalgile izan behar. Morroi eta mirabeek gorde behar dituztela kontuz etxeko gauzak. Eta ez etxe lapur izan, ez etxe lapurrei lagundu. Ogia ematen duenari zor zaiola leialtatea eta beharra egitea. Irakasten digu txakurrak, ez estaltzea lapurrak.